elkartu gara gaur orain kontzenta bat egiteko hemen Iruñean, pixkat bukaera emateko egun mobilizatzaile honetara, zeinean ba ikamatik antolatu ditugun mobilizazio ezberdinak Euskal Herri osoan, manifestazioak zen kontzentrak, gure hori bigarren hezkuntzako ikastetxe guztietan, salatzeko Israelek ematen ari den genozidioa Palestinar herriari eta aldarrikatzeko Palestinar herriaren askatasuna eta Palestinar herria herri aske bezala. Bueno, egun honen logikan bai eman dugu pizkat mundu mailan ematen ari den ikasle olatu, osea Palestinaren aldeko ikasle olatu hau jarraitzeko eta hau auspotzeko eta pizkat pues ulertuz ikasleak izan bar garela subjektu aktiboak eta subjektu eraldatzaileak Palestina, osea Israelgo sarraskiaren aurrean. Ezinbestekoa da alako genozidio baten aurrean gu ikasleak zein gizarte osoa mobilizatu beharra benetan gure aldarrikapenak eta pues gure aldarriak benetan kalera ateratzeko, jendeari heltzeko eta benetan gauzak aldatzeko ezinbestekoa dela mobilizatzea eta borrokatzea.